Arratsaldeon eta ongi etorri danoi, eskerrik asko etortzeatikan eta, poza emateu horako jendetza juntau izanak, eta gaina eguraldia kontuan eukita are gehiago, eta besti gabe, pixkanaka, WhatsApp bideoklipan aurkezpen ekitaldiai hasiera emango jo. WhatsApp bestiaren grabaketa hasiera batean simple xamarra zan proiektua, azkenean aurkezpen mundial bilakatu da. Izugarrizko lan egin dezuen, irakurle gazteen klubekoak eta bi bazuek. Han zain gaude WhatsApparen bideoklipa ikusteko, baina ekitaldi hau aprobetxatuko genuke baita ere Palestinari elkartasuna adierazteko. Hasteko, askoren poesia hotsak Apoa taldeko 5 lagun gurekin ditugu. Poeta palestinarren zenbait poesia errezitatzera etorriak. Ongi etorri, Ainhoa Odriozola, Xabier Gantzarain, Jose Luis Otamendi, Pablo Domínguez eta Roberto Oñederra. Zuena da hotza. Arratsaldeon eta eskerrik asko. Hain gozo hartu gaituzuelako eta gero etorriko zareten noi zorionak gaur ez. Begira, ekin bat irakurri garritugun testuak kontestualizatzeko edo tarrerako hitz batzuk irakurriko izkizuet. Genozidioa aditzeraz edo zeharkako eta urruneko testigantza besterik ezagutzen ez dugunok ere. Ezin dugu erraz ihes egin kontzeptu edo ideia horren itzal gaiztoari. Izan ere, bada ardura universal bat. Bere larruan ez bada bere herrian halakorik bizi duenari egirune humanoz bide ematea. Zorionez, handia da elkartasunaren indarra. Bakoitzak bere gogoaren edo egokieraren arabera topa dezake elkartasuna erakusteko era. Apoa taldean poesia irakurtzen dugu elkarrekin. Hori da gure jardun iraultzailearen alderdi bat. Bestea da, pertsona garen aldetik, duintasunez bizitzen saiatzea aldugun heinean, aldugun denean. Gehien bezala. Hemen bildu dugun hitza genozidioaren muinera begira mintzoa. Apoako hainbat kidek hitz horri ahotsa jarri diogu, gaurkoan taldeko gutxi batzuk etorri bagara ere. Abagune historiko trafikoenen lekukotza ematea ere badagokio artearen edertasunari. Eta esku-eskura jarri zaigunez, horren lagin txiki bat dakargu zestoako ekitaldi eder honetara. Zenez, itzulpen aldizkariaren 56. zenbakian, Isabel Etxeberria Ramirezek bildu eta editatu ondoren, 14 itzultzaileren aleginari esker euskarara ekarritako poema bilduma eman zuten argitara joan den udazkenean. Hortik, hartutakoa dira gaur irakurriko dituguna. Palestinar literatura, artea, musika, bere buruaren eta bere lurraren markatu, eta ederrez mindutako giza nortasunaren deia jasoa da, deika ari zaio lurrari berriz, munduan diren herri guztien antzera. Lurra gorputz kolektibua, baldin bada, gorputza balizko herri asmo baten lur txatal txiki ere izan ahal da. Eta oraindik bere buruari edo izarrei libre izateko promesa egin diezaioken personak, herriak, badu horrenbestez altxor prekario bat. Mila esker.
Nik Anan Azbauiren poema bat irakurriko dut, bai? Eta izenburua du ia 4 urteko norbaiten egunerokotik. Biak kenduko dizkidate dendak, eta diot, laranja erdia ikusiko aldu, sagar erdia, nire amaren aurpegiaren erdia, geratzen zaidan begiarekin, enuen bala ikusi, baina sentitu nuen haren mina, nire buruan lertzen. Haren irudia ez, eten desagertu, soldadua fusil erraldoi batekin, eskudardartiak, eta so bat bere begien barruan, ulertu ezin izan nuena. Hain ikus dezaket argi, begiak itxita, izan liteke, geure buruen barruan bakoitzak begi pare bat izatea, ordezko, galtzen ditugunak konpentsatzeko. Datorren hilean, nire urtebetetzean, kristalezko begi berri bat izango dut. Agian gauzak biribil ikusiko dira. Eta erdialdean mardul, nire pustarri guztietatik begiratu dut. Hain arraro ikusten da mundua. 9 hilabeteko neskato batek ere begi bat galdu omen du. Galdetzen dut, nire soldaduak hari ere tiro egin ote zion. Soldadu bat begietara begiratuko dioten neskatoen bila. Bana izazkien du, ia 4 urte, aski ikusi dut bizitzan, baina bera hautso bat besterik eza. Dena, deus hoberik ezagutu ez duena. Kaixo, nik irakurriko dizuet Mosab Abu Tojaren poema bat. Gure aitona terrorista zen. Gure aitona terrorista zen. Bere soroa zaintzen zuen, patioko arrosak ureztatu, amonarekin zigarroa gerre ondartza horian etzan da, errezorako alfombra bat nola. Gure aitona terrorista zen. Laranjak eta limoiak biltzen zituen, anaiekin arrantzan aritu eguerdira arte, kanta lasaigarri bat abesten zuen, erreatzailearen erabidean, bere zaldi pintxoarekin. Gure aitona terrorista zen. Kapilukada bat esne dute prestatu, eta bere lur berdeetan esertzen zen, leunak ziren zetalez. Gure aitona terrorista zen. Etxetik joan zen, zetozen gonbidatuentzat guzteko, eta mahai gainean laga zeukan uri onena. Garaipenaren ostean, gonbidatuak egarriz ez hiltzeko. Gure aitona terrorista zen. Herri seguru gertuenera joan zen oinez, gau beltza bezain gutxi zegoen. Kanpinden da abandonatu bat bezain ez deus, izarrik gabeko gau bat bezain ilun. Gure aitona terrorista zen. Gure aitona gizon bat zen, 10 familiaren sostendu. Kanpinden da bat izatea zuen luxua. Nazio batuen erakundearen bandera urdin bat aga ardoilduan, pilerri baten ondoko ondartza bat. Mosab Abu Tojan poesia bat irakurriko zuen nik ere. Izarrik gabeko gau batean. Izarrik gabeko gau batean, irabariaka nabiloean lasai. Lorrak gardarra egin du batean, eta bertatik erori naiz. Niretik begiratu dut, ondoko etxea, jada ez dago zutik, alfombra zahar baten antzera lurzoruan botata dago. Bizilek zapaldua. Txapin handiak hankari gabeko honetatik egami. Ezainien, bizilagunak oraindik telebista txiki bera zutenik. Eza ere oraindik margolan zahar hori forman zintzilik zutenik. Eza ere
beren katuak atakomeak izan zituen. Poesiak bereizten gaitu. Naomi Shehaben poema bada, bereizketa ezia izenburukoa. Esnea, garrazten denean, bereizi egiten da. Hitz egiteari usten diozun hurrengoan, galdetu zeure buruari zergatik jaio zinen, eta non. Gure beldur direla diote, bomba nuklearra pepinoaren beldur da, nonbait. Gure amak, pepinoak mosteko eskatzen didanean, dilema fantastikoak dituen pertsona arrunpak sentitzen naiz. Txerrak alabastoiak egingo ditu. Haziak endu behar dizkiot? Harira. Gure amonari galdetzen diot, ea garaire batean pertsona arrunt sentitu otezen egunero. Egun oso bat, bederen arriskutik at, arriskutik kanpo. Eta denbora batez, pentsatzen egon da eguzkia sartzen den artean, eta esan dit, bai, nik beti sentitu izan naiz pertsona arrunta. Kontua bestea da. Haiek ez nautela horrela ikusten. Gustatuko litzaidake, haurtxoek ez jakitea porrota dutela zain. Gustatuko litzaidake, aurrek sinistea, eziaren beste aldean oraindik ere ireki ez duen zirkua dagoela. Gure lagunak malabadak egiten, hankapaloetan ibiltzen, ikasten. Zaindu Palestina. Mila esker berriz ere gure ekitaldian parte hartzeko gonbidapena onartzeagatik. Eta hemen zaudetenok jakin, nahi izan ezkero poesia hauek eta askoz gehiago kulturaz artxibategi digitalean dituzuela entzungai. Ez da giro munduan. Proiektu hau martxan jarri genuenetik, Amerikako Estatu Batuek eta Israelek eraso egin diote Irani. Eraso egin diote Libanori. Europar Batasuna mugimendu militarrak egiten hasi da eta gerra fronte berri bat ireki dute ekialde hurbilean. Propaganda handia da eta ez da erraza egunez egun jarraipena egitea. Ez da giro munduan, eskuin muturra bidea irekitzen ari da. Eraso arrazista, xenofobo, homofobo eta matxistak ikusten ditugu bazterretan. Eta elkarrizketetan nabari da halako eskubiratze bat. Eta horren aurrean zer, gaztetxo hauek erakutsi digute ale txikitan eta bakoitza bere neurrian eta bere lekutik herrien arteko elkartasuna posible dela oraindik. Gaztetxo konprometituak ditugu irakurle gazteen klubeko neskamutilak. Diotenez asko ari dira ikasten eta irakurtzeak mundua hobeto ulertzeko aukera eman die. Eta ez alda horixe orain behar duguna, mundua ulertzea, nahi dugun mundua eraikitzeko. Sare sozialen, titularren eta irudien garai hauetan biba gazte irakurleak. Zuen eskuetan baitago nahi dugun mundu horren giltza. Zuek zarete munduaren gakoak ondoen ulertuko dituzuenak, eta mundu justu bateranzko bidea abiatu dezakezuenak. Norabide horretan, iraganeko eta etorkizuneko Wafa Idris guztiak omentzeko eta herri zapalduen eskubideak aldarrikatzeko gai izango zarete. Tamboli, Euskara Foroa eta Zestoako liburutegiak 2023 urtean martxan jarritako egitasmoa da irakurle gazteen kluba. Orduan, LH3 eta lauan zeuden gaztetxoekin sortu zuten talde bat. 5-6 saioko programa xume bat jarri zuten martxan eta hemen emaitzak. Gaur egun 2 talde daude abian. 25 neskamutikok osatzen dute, plazeretik eta lagun artean irakurriz. 2023ko lehen saio haietan parte hartzen hasi ziren gaztetxoak dira gaur bideoklip hau aurkezten digutenak. Baina beraiek gaztetxoak izan daitezela proiektua azalduko digutenak.
Beraz, txalo bero batekin hartu ditzagun irakurle gazteen klubeko neskamutilak. Kaixo, arratsaldeon. Eskerrik asko denoi etortzeagatik. Guretzat oso garrantzitsua da gaur hemen zuek denok ikustea. Gaur aurkeztuko dizuegun bideoa ilusio handiz prestatu dugulako. Hemen, eszenario gainean gauden guztiok, 3. zikloko ikaslea gara. Eta ian behin, liburutegian elkartzen gara itsaso eta Naiararekin irakurle gazteen klubean. Gidoian jartzen ez badu ere, eskerrak eman nahi dizkiagu itsaso Naiara eta Maiderri egiten duten borondatezko lan guztiagatik. Hirugarren ikasturtea dugu, eta gauza pila bat ari gara lantzen. Irakurtzen dugun liburu bakoitzak gai bat ekartzen dugu. Eta gure artean hitz egiten eta hausnartzen aritzen gara gai horien inguruan. Hitz egin dugu basoaz eta naturaren txikikioaz, heriotzaz, laguntasunaz, estereotipoz eta maitasun erromantikoaz, Euskal Herriko historiaz. Irakurketa bakoitza, jolas, eskulan, irteera batekin borobiltzen dugu. Eta igual ikusiko zenute noizbait, liburutegiko leihoan, guk egindako muralen bat edo beste. Orain ere badago bat, ikusi nahi baduzue. Konfiantzako lekua da irakurle gazteen kluba. Denon hitzak errespetatzen ditugu. Denon erritmoa, eta oso gustura joaten gara saioetan. Aber gaur ze sorpresa daukagun, pentsatzen dugu askotan. Irakurketa gozatzeko tresna bat da guretzat. Lagunekin egiten dugun zerbait. Eta deno gonbidatzen zaituztegu irakurtzera. Orain konturatzen gara, 3 urte hauetan, lehen ezagutzen ez genituen gai pila bat menperatzen ditugula. Eta asko ikasi dugula konturatu gabe. Gaurko ekitaldi hau ere liburu baten bueltan sortu zen. Palestina zure mina liburua irakurri genuen otsailean zehar, eta gai potoloa izan da. 3 urte hauetan irakurri genuen libururik potolena. Eta ez horri alde asko zituelako, Liburua irakurri eta gero, Naiarak eta itsaso galdetu ziguten zer genekien Palestinari buruz. Hitzak esaten hasi ginen. Zerrenda bat egin genuen, eta ireki zigun atea gaurko egunean munduaz hitz egin eta Palestinaren historia ezagutzeko. Ikusi ditugu mapak, argazkiak eta jakin dugu zer den genozidioa. Gaurko ekitaldi honekin gure aletxoa jarri eta Palestinar herriari elkartasuna bidali nahi diogu hemendik. Liburua Begoña Bilbaok idatzi zuen 2002an. Liburuaren hasialdeko orritan, Tapia eta Leturia trikitilarien Wafa abesti ezaguna dago. Wafa abestia 2002an sortu zen, Wafa Idrisen omenez. Wafa Idris lehen emakume palestinarra izan zen, bere burua lertu zuena. Kanta hori entzun genuenean irakurle gazteen klubeko saio baten, Naiara eta Itsasoko proposatu ziguten bertsio bat egitea guk. Riko hainbat musikarirekin. Dena gustura hartu genuen proposamena eta gaur zuekin batera ikusiko dugu. Pabioren estudioan grabatu genuen kanta.
eta esperientzia oso polita izan zen. Gainera, Jagobaren laguntza izan genuen. Baita Mikel, Joritz, Monik, Aizpea, Julen eta Mariarena ere. Eskerrik asko denoi. Ahotsak grabatuta, Manuk sortutako musikaren gainean, Einautek magia egin du. Eta Oierrek bideo zoragarri prestatu du. Txalo bero bat gurekin lan egin duzuen guztiei. Egia esan, ahotsak grabatzeko egunean, zain egon ginenok, pixka bat aspertu egin ginen. Ez genuen pentsatzen, hainbesteko lana ematen duenik horrelako zerbait grabatzea. Eta begira, liburu bat irakurrita, abesti baten grabaketa nolakoa izaten den ere ikasi dugu. Palestina herriari gure aletxoa ere bidali nahi diogunez, sareran ikusi dituzuen pultserak eta sandia itxurako txapak saltzen aritu gara. Bildutako diru guztia, martxoaren 29an, Palestinara bidean jarriko den flotillari emango diogu. Diru horrek lagunduko du botikak, eskolarako materiala, haur txikientzako esne hautsa edo elikagaiak erosten, hain beharrezkoak dituzten medikuei Palestinara iristen laguntzen, flotilla abiatzeko beharrezko gauzak erosten, beraz, eskerrik asko guk eskuz egindako pultserak eta txapak erosteagaitik. Badakizu sandiaren zergaitik den. 1967an, Israelek leku batzuetan Palestinarren bandera jartzea debekatu zuen. Eta Palestinarrei bururatu zitzaien beraiek landatutako sandiak erabiltzea, banderaren kolore berdinak dituelako. Eta genozidio hau gelditzeko protestetan oso ezaguna eginda ikurra. Azkenik, gaurko ekitaldi xume honi amaiera emateko, Tapia eta Leturia gonbidatu ditugu. Beraien abesti hartan oinarrituta egin dugun bertsioaren bidea ikus dezaten aurreneko aldiz. Ore handi bat da zuek ere gure artean izatea. Mila esker gure gonbidatzea onartzeagatik. Eta plazerrak izango da gure bideoaren ondoren zuen abestia entzutea. Sarreran banatutako paperetan abestiaren letra dugu. Bukaeran Tapia eta Leturiarekin batera abesteko. Iritsi da gure bideoa ikusteko unea. Eskerrik asko denoi berriro ere, eta amaitzea borondatea botatzeko kutxako izango dituzue. Flotillara bideratzeko dirua biltzeko.
ukoan, etxea portua izan da. Zutik zaude ukoan, osotasun horregatik maite zaitut osoan. Uzia lepoan, horrazen lehenkoan, Palestina, Palestina, kantuz naramala, hautsia duemala, Palestina, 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 erdi minez Ramala. Bueno, behon deizuela, jasotako txalo zaparrada merezitakoa izan da, eta jakin bideoklip hau hemendik aurrea sareetan egongoala ikusgai. Bueno, beste gabe, ekitaldiei bukaera emateko, gurekin ditugu Tapia eta Leturia, orduan kantaren egileak beraiek etorri dira, txalo eroan haientzat. Mil esker, 2002an bai hortxea etera genuen bagu kantu hau, gure azken diska izan zen gaina, eta guk ala ere fandango erritmo gehiago jarri genion, gure etxean pasatzen zaigu originala erakusten diegunean gure umei modernoa gehiago gustatzen zaie, beraz. Gaurkoan ere gauza bera gerta dakizu bete. Kogo Izagirreren testu bati musika jarri nuanik, berea da beraz meritua. Olira mikatzen izan da, nahi zenuki guzuan. Olira mikatzen izan da, nahi zenuki guzuan. Bozotasun horregatik, maite zaitut osoan. Urfia lepoan, horrazin azteroan, wafa, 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 zuadio tondoan. Urfia lepoan, horrazin azteroan, wafa, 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 zuadio tondoan.
ondo errea izan da, nahi zenuke ustuan. Ompik ondo errea izan da, nahi zenuke ustuan. Ostotasun horregatik maite zaitut osoan. Ufialdoan horra zinaztuan, guapa, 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 zuari okondoan. Ufialdoan horra zinaztuan, guapa, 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 zuari okondoan. Mastiza baldua izan da, nahi zenukekoan. Mastiza baldua izan da, nahi zenukekoan. Arrotasun horregatik maite zaitut osoan. Ufialdoan horra zinaztuan, guapa, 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 zuari okondoan. Ufialdoan horra zinaztuan, guapa, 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 zuari okondoan. Etxea burtua izan da, zutik zaude ukoan. Etxea burtua izan da, zutik zaude ukoan. Osotasun horregatik maite zaitut osoan. Ufialdoan horra zendarmendoan, Palestina, Palestina, zuari okondoan. Tantos naramala, hautsia nuegala, Palestina, Palestina, erdininez ramala. Hoxe zandana, Beste da nahi zuela? Bueno, paso doble txonatekin gubatuko dugu, Hai putzuak beteak ez da leudea poz, nork emango lioke bizitza honi poz. Ja. Pesamenditik pasaz basatzen da boba, Papeak agurtu du ostiko zapoa, Pasako zuri denak daitezela orba, Ikutara joan da zobiten aroa, Lisboako zuriak edertzen dute jo, Pasoa laguntzarra ituruakoak, Tabernara kantari zabukat dute jo, Poetarik onena ontzen du ardo,
Luzenago lurretan dator Mississippi, garai hori begitik sortu du apoak. Zuri ez delako gaba delako kipi, Gogozkoenen bisita daukak izagoak. Aikutzua beteak ez baleudea poz, norke moguiok bizitza honikoz. Pero goxatzen ditut esku soinua joz, nahiago baitut bizi eustuz baino, auspo. Parisko jauregiek behar dute zenan, Bursailesko horrek bezalakoa. Komunako iraultzan berri izan zena, eskuinaldera datorro kertu zangoan. Nomenare irazteko dago kamisia, aneletan jodulan eskeapoa. Horikude gazbaldi hautsi du poesia, orain beste deso bat behar du alkoa. Alkaiko zikin hartan isurtzen da milon, alaren urrikia tuidu apoak. Pobre sortu den horrek inoneztu giro, hankabalertu dio aliren autoa. Aikutzua beteak ez baleudea poz, bizitza unipoz. Hemen gutxatzen ditut esku soinua joz, nahiago baitut bizi eustuz baino, auspo. Buenos Aires en Barrio de la Plata, a cerrar pedila todo y capoa. Ura badauka baina zilarratu falta, piatzoak bezain triste jotzen dut bengoan. Baionan itxasora zabalaikaturri, ere bizitzen lan daukapoak. Egalitatez labur, libertatez urri, ez baitira zilegiak dauzkan askoak. Amazonas Danubio Gangesko Zandezen, Gutxo haudenean nahiko txarto doa, baina ez dezagun esperantza ezen, Koko guztiek dute ondoan naboa. Aikutzua beteak ez baleudea Hemen gutxetzen ditut esku soinua joz, nahiago baitut bizi eustuz baino, auspoz. Aikutzua beteak ez baleudea poz, norke moguiok bizitza unipoz. Hemen gutxetzen ditut esku soinua joz, nahiago baitut bizi eustuz baino, auspo.